Jo, zenolako plazerra, agurain bezalako herri batera etorri, Euskal Punkaren sustraiak oraindik ere horretan eusten dion herri batera etorri, eta kaotikoren 25 urteak ospatzen ikustea. Xabi zorionak, Mortx zorionak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hogeita bost urte ez dira egunero betetzen. Ez, Eta punk musikan oraindik gutxiago, ez? Bai, ez da normalena, inbeste urte irauntea, baina gutxiago da irauteak iaia struktura berdinarekin, eta gogo berdinarekin, ez? Eta lehenago Xabi komentatzen zenion, Aguayo gitarristari, esaten zenion, Aguayo, inoiz baino gehiago ari gara jotzen. Orain esate baterako abendur arte geratu gabeko emanaldia ditugu bata bestearen jarraian. Tiroi asko du 25 urte urren hau betetzea, ospatzea, ez? Eta egia da, bildu ditugula berriro, komentatu bortxikita askotan, ja 3 generazio ezberdin, ez? Lehen aurrak ginenean, aurrago ginenean, gazteak goten ziren, orain jaz dira gazteak gure kintoak, ez? Ja seme alabekin, baita ere aitona monak ondira bere bilobekin, azkenean pixka bat, ez? Nabaritzen da gainera, generazio berria gazte asko etortzen dira. Benetan, generazio berria datoz. Eta errexatze azkenean ere gaur egun tendentzia beste batzuk dira, ez? Bai. Eta mantentzea hor, dugun bezala, 25 urte ondoren, goran eta goguekin, guretzat da premio bat. Punkaren barruan esango dugu bigarren belaunaldikoak zarete. Hau da, 80ko hamarkadan egontzen benetako leherketa bat Euskal Herrian, zuek ja 80ko hamarkadan zatozte. Bai. Eta ordun hortik datuazkizu orain, 25 urte hauek, eta hori dela eta orain argitaratu duzuen bilduma diskori, ezta? Bai, bergrabatu egin dugu denaz, bersak genuen, 25 urte betetzea guretzako kristolo oparia dela, baina baita ere gure zarentzat. Errazen izango litzeteke, rekupilatorio modu batean, bakarrik abesteak disko batean sartzea, baina esan genuen, zer gehiago emateko, guazen 25 besteak berriz grabatzea. Hori ematen duen kristolanarekin. Non ari zarete jotzen batez ere orain kaotiko taldekoak? Eduki du, nik uste dut azkenen urtetan tiroia handia, Galizian izan da bat, baina baita ere Extremadura aldean daola. Gero ere, Andaluzian aurten egon gara ja hainbat aldiz, eta berriro goaz orain, Sevilla eta Granadara. Azkenean, nik uste dut tendentzia hori mugitzen joaten dela, beti daude toki batzu finkoak ez, Euskal Herrian beti, Madrid, Barcelona, eta toki hauek handia beti dago jendea baita, baina egia da mugitu garela pixka gehiago beste toki batzutatik. Eta Espainiar estatutik kanpo, posible da? Intentzioa daukagu egitea, Europatik zerbait, zigur. Egia da ez gara asko mugitu Europatik. Joan zen urtean Ameriketara egin saltua, baina, bueno. Baita ere harrera oso ondia, ez? Ameriketan ikusi genuen, 25 urte joan gabe azkenean egin dugu hor monton bat, eta zale pilo bat, ikusi egin behar dira, zenolako punk rock jarraitzailea duen, Argentina, Chile, México. Nik, Xabi, esan behar dut, batez ere, Aguayo anaiak ezagutzen dituen, Aguayo eta Guayiko, horiek ezagutu nituen Kaos Etiliko taldean, batean jakin genuen, hemen La Polla eta alako talden ingurutik beste banda bat zetorrela, banda gazte bat, eta asko gustatu zitzaizkigun, batean beraien arteko banaketa bat etorri zen, eta gero jakin genuen bai Aguayo anaiek eta Fontak eta talde berri bat zutela, Kaos Etilikotik kaotiko. Izena asko gustatu zitzaigun. Zezeukan aurrekoaren reminiscentzia bat ere badu, eta guzti hori. Guztan hori bata besterakin lasatu da. Eta hala ere esaten genuen, berdin funtzionatzen dien, hor lehenbiziko momentuan izan zenuten, Dianaren erdian asmatzeko gaitasun hori, ez da, Xabi? Izan zen nik uste dut zortea baita ere, azkenean hau ere da egotea toki batean momentu gokian eta ordu gokian, ez? Egia da, Kaos Etilikotik ez etorrela asundoa eta pixka bat erreztu ginduen horrek, seguraski, baina bai gero gure lana horrengo zela, ez? Ordu pilo bat, atera zintziren abesti horiek, eta gero zortea eduki genuen ere, Kriston Arremana hona beti La Polla Recordsekin, eta Fernandito Aguayorekin zen kuadriakoa bezala, eta beraiek sartu ziguten kontzertu pilo batera, eta horrek ere laguntzen dizu erazagutzera. Hori, eta orduan hasi zira pixka bat ere interneteko movida guztiak, eta errezago izan zela, ez? Ginen pixkator limitean, 80. hamarkadako taldekin eta berriekin jokatzen pixka bat denakin, ez? Baina egia da... Baina ez da erraza, jozen ez otu duela, ez da erraza, komparazioak, eta kapazizatea, aurrera jarraitzea beste talde eta besti berriekin, ez da erraza. Ez da erraza. Hor momentu batean, Otra Noche kantua ipatu dugu. Netzako kantu horrena,
horrek abesti horrek badauka zerbait. Ni kontoratzen naiz edozein momentutan otra noche kantua jartzen baldin baduzu, ez punk rock inguru horretan bakarrik. Hori iritsi da beste leku batzutara. Aritu naiz begiratzen esate baterako, eta zuen beste edozein kantu dabiltza, 8 milioi bisita, 9 milioi bisita inguruan. Aldiz, otra noche, kasi 30 milioira inguratzen dira. Exagerazio bat, Parra bat egin zati esatuz, ostia. 30 milioi aldiz entzun da, eta hori plataforma batean, gero beste batzuk, beste hainbeste. Eta egia da, besti hori bihurtu zela, hasieratik ja hit bat bezala, baina orain ez den bezala, esan dela, mainstreama edo askotan entzaiotan, baina prestitzen dugula jotzea, ez baina entzaiotan, zati, badakigu, ostia, oso horrezala, ez da, komplikaziorik. Inoiz tokatu zaizue kontzertu batean 2 aldiz jo beharra besti hori? Ez, baina beste egunean ditzen genuen, kasi, jo genula 4 aldiz egin, eta ez direla konturatuko jendea, baina nik uste dut, hasieratik jo dugula beti kontzertu guztietan. Eta beti amaierako abesti. Bai, claro, azken hitetako. Hasieran jartzen duen, nik uste dut, baita hasieran da dena jo dugula, Ez dakit, aguaio zaldezake, baina, aguaio, hasieran jo izan dugu baita, ozer. Baiet esaten du. Gu hemen gaude, baina aguaio esate baterako hemen alboan daukagula esatek hemen hori, Aguaio kapitaina. El núcleo fuerte. Hori da, el núcleo. Berak egiten badu. Hortik espanditzen da guztia. Bueno, hau izan da beti zuen lokala, hau da beti denik kaotikoren lokala. Lokal ezberdin. Gure 3. lokala dau. Bersatu izan genuen, oberena zela, olako lokala ondixago bat hartzea, eta ben ja sortzu dugu furgoneta, gatxibatxe guztiak, eta horregatik izan zen aldaketa, ez? Eta gainera kaotikoren lokala ez da bakarri itxo jo lokala izan, beti izan da elkartzeko gunea, ulertzen. Claro. Lagunea. Bideo joko zahar horietako bat ere badauko zue hor. Hemen zuen, entxeatzen bakarrik ez beste ordu batzuk ere ematen dituzue. Ordu errekreatiboak egiten, ez? Meriendak, lagunekin, kedadak, eta pixkat eretarik, ez? Gure elkarte bat esako dugu, ez? Horregatik ere kaotiko mantendu egin da. Bai, batasun hori beti taldetik kanpore dagoelako. Ez dela bakarrik jota alde. Ulertzen izango, familia modukoan. Esango dugu, kaotiko taldean formazioan aldaketa txiki bat izan da. Lehenbiziko urtetan Fonta zen bajista eta kantarietako bat, gero Fontak utzi zuenean, etorri zen Mortx. Gaur egun, elkarrekin induzu ibilbidearen zatirik handiena. Bai. Gaur egun, piezaren batek fallatuko balu, kaotiko gaurrera egiteko aukerarik izango luke, edo hau da ja, kaotiko eta... Nik uste dut, haber, ezin du ziur esan, baina nik uste dut, gauden blokea orain oso ondo gaudela, eta hau izango dela bukara izango zen talde bat. Izan ditugu momentu puntualak, igual, kontzertuak lotuta, igual bi kontzertu oiru, baina... Suplantatzea norbait temporalki bai gertatu izan da. Denbora luza izan da, beste dut uste. 25 urte egin dituzue, hau noraino luzatu dezakego? Momentuko ibilbide hontan, ez daukagu limiterik. Zuzeneko eta nahiko kaina sartzen dugu, orduan, claro, hori mantentzea ere zaila da, orduan, igual zure burua ez duzu ikusten ja mendik... Bueno, Mortx, zue baino bastante zaharragoak, estilo hontan oraindik ere taula gainean ari dira. Bueno, zuen katxarroak ezagutu behar dituko, zure bateria, zuen ampliak, gitarra batzuk, bueno, lokal hontako gauzak ikusi behar ditugu. Venga, guazen, hasi gero. Leno, komentatzen aritu garena esan didazue, hemen dauzkagun instrumentuak etola dira, garai batean erabili dituzuenak zuzenekoetan, baina gaur egun batez ere entsegu lokalean dauzkazuenak, ezta? Hori da, hau hasierako amplia dira, Kausetilikotik, ez? Bai, Kausetiliko nolaiz dituzten ja Marshall 900 mitiko hauek, eta beti mantendu izan dira. Gauza da orain, zuzenean erabiltze ditu beste batzuk, direla berdinak, praktikamente, baina egin genituen gu montatu, pixka bat simetrikoki joteko estenatokian, ez, 8 pantailakin. 8 pantailakin, gitarra bakoitzak horrelako 4 eramaten ditu. Berez dira, Aguaio eta Bortxek alde batean baxu eta gitarra dauzate, eta bestean aguaiko ditu. Hori da, aha. Iru eta bi izango zen. Bale, hori da, ulertuta. Baina, benetakoak dira, ez dira, beste esaten den bezala, atretzoko hietakoak, ez da? Hau gorendik ere gerra dute. Galdetu jozu gurekin datorren lagunei, bueno, pipa gure ni lagunak ditzen diet. Lagunak dira. Hori da. Bere lana azkenean, sakrifikagarria da baita, ez? Eta bai, egia baita dela, kontzertu batzutan estenatokia agian ez balima oso handia, ez ditugu denak pizten, baina agiazkoa dira, eta estenatokia handi batean, bai, ez? Azkenean bestela ere txitxarra gehiagi da. Eta deigarria dena da, hauek daukaten kolorea. Hemen, txuri tonu batean zela ikusten ditugu, horiak ere izan zirela esan diatu. Hasiera batean horiak ere,
Eta gero ja txuriak eta hor mantendu dira, ez? Jendu zen, gaina zuten funda edo plastiko hori, eta margotu genituen txuriz, ez dakit, dela urte piloa, ez? Margotuta daude, eskuz margotuta. Beraz ez da bakarri musika egiten duzela. Aldatu egin da, regiaren zen telazkoa, mitikoa, baina jarri genuen ez, bitxika bat, itxura agresiboa duen regia, ez? Soinua ez duen aldatzen hainbeste, eta orduan posible zela jartzea esan ziguten, eta hemen kabezala, bere balbula guztiak ja piztuta ikusten ditugu gainera, eta gero hemen bi pantalla. Lehen azte ginen talde guztiak, o 900 o 800. Bai, karo, horako ampliak, beti. Wow. Erroka egiteko, ez? Bai. Osatu ziren ja, sabuk eta horiek ondoren ja modernoagoa, baina... Horrein ematen dugun adibidez, bueno... Kenperra, ez? Bai, gaur egun ja ez dira jartzen mikrofonak horrelako... Eraman daiteke, baina teknikariari... Gauza errezten dizteko, bai. Bueno, eta zu ere azkenean bat dituzu hor soinu pilo bat aukeratzeko, ez? Balbulari guztien zaiuna esango du, baina, bueno... Azkenean tradizio duen balbulaki jotzeko jendea, ez? Normala da beti soinu hori, ez? Bero hori... Delikatua da, gero mugitzeko mendik balbulak sufritu dute asko, eta baina... Eta gitarrak, hemen dauzkagunak Aguaioren bi gitarrak dira, hau da, bi anaietatik zaharrenaren gitarrak, eskenatokian ezkerraldean jartzen denarenak esango dugu, eta daukagu batetik Telecaster bat, eta gero bestea Gibson Les Paul custom historiko bat. Okerz banago, hau da, zuzenekoetakoa, eta hori da entxegoetan erabiltzen dut. Bueno, Aguaio beti izan da oso Aguaiko ere oso zaleak Gibson gitarra, ez? Eta batez ere Les Paul custom gitarra buskauek, dira ez marabila bat, izugarriak, eta Telecaster hau ere, zuk figatu zarela lehen bere alabaita esan duzu, hau kriston gitarra ona ez. Eta gaina, pegata horiekin eta momentu batean ematen du, ez dakit Joe Strummerren izango baliz bezala. Piskatola mitiko, ez? Punk esentzi totala. Eta ez dira egun batean jarri, jondia urtean zehar. Eranzten duaz, ez da? Doble kapa daukaia. Baina hori, azkenean, zuzenerako kustama dauka kriston indarra, ez? Gorputz hartzen du. Eta, bueno, baita ere ongo daitezken saiatzen gitarra hauekin, baina, bueno, normalean... Instrumentu hauetan egongo da kaotikoren soinuaren zati handi bat, ez da? Gehiena, azkenean kaotikoan beti izan da, ez? Ahotsa eta gitarren soinua, ez? Riff karakteristiko horiek ditugunak, gure esentzia bihurtu zirenak, eta bai dena gitarretan, baixua eta ahotsa gehiena, ez? Eta gero ni bateriak zerrien hor. Bueno, orain baixu ikusiko dugu eta gero zure bateria. Venga, guazen baixura. Beno, da hemen ja sartzen gara mortxen terrenuan esango dugu. Hori da, nire potxoloa emea. Hori da, hanpegarekin eta zure prezision historiko horrekin, ze bajo polita daukazun. Bai. Mitikoa. Mitikoa. Txuria, gainera txuritasun hori galtzen ari da ja, golpeadore beltzorrekin, gero mastila ere edo diapasoia iluna kasunetan. Gitarra jolea nintzen. Zu gitarra jolea, karo, eski hori da, zuzatuz estupenda Jones taldetik. Aldatzerakoan, gustoko zuen bajua, kostatu ditzaidan piat. Benetan? Hau da, gehien mantenimenduen bajua hau zen. Bai, Morts, gauza bat esan behar dizut. Nik estupenda Jonesen zu ikusi zaitut, eta ikusi zaitut kaotikorekin baita. Kristona gustatzen zait, ze planta daukazun eskenatokiaren gainean, bajo nekin. Bai, ze jartzen duzu, karo, musika estilo hontan tokatzen den bezala oso beheran jartzen duzu. Bezke dauka hori kontratoz, traka horiek, damazkizun kate horiek, gero... Bai, hori etxetik datorre. Hori etxetik dator. Postala. Hori ez da postala. Zu egunero itxura hortan zabiltzen. Juteko ez, baina batatzen zen bakoitzan bai. Horretan zabiltzen. Vale. Eta maite mindu zaitu instrumentuak, ala oraindik ere gitarrak tiratzen zaitu. Etxeatzeko orduan, gitarra egiten zuen, eta jazta jende guztia zure begira. Bajoarekin desberdina da. Baina, bueno. Disfrutatzen da, asko, bai. Hau etxeatzeko erabiltzen bakarrik, Osea, hanpejau, planteak bakarrik, eta gero jotzeko ematen ditugu Marshall pantaiak. Marshall pantaiak eramaten ditugu bajoaren... Baina, konoak dira bajoaren. Hori da. Konoa, baina Marshall baten sortuak, esan dizuguna lehen betzela mantentzeko. Zein da hiruetatik soka gehien apurtzen duena? Hombre, pentsatzen dut bajoaren sokak ez dira lapurtuko. Aguayiko dudari gabe. Aguayiko, Bere agresitate hori ere jotzen, salvaje bada. Bai, eta hori nabaritzen da azkenean soketan, ez? Ez da habituala kontzertu guztietan apurtzea, baina gehien hausteko... Tu ere bastante salvaje izango zara bateriarekin, Bai, ni baketak hauste ditu baita, bai. Baina, bueno, lehen gehiago, Txapak apurtu izan dituzu eta partxeak. Txapak, bai, eta partxak ere. Bueno, partxak kajarenak ez gehien batze, azkenean da gehien erabiltzuzun, golpet, osea, herramienta, ez?
Eta txapak errezago hausten dira, bai. Eta atzak eta odoldu, horako zerbait? Bai, golpetan askotan hartu dut, ez? Baina, bueno, gajez del oficio den bezala, ez? Bai, dudarik gabe. Bueno, orain hemendik ikusten ari naiz, barkatuko diazuek, gauza, benetan, hor justu kamararen atzean dago, garaibateko, ez dakit, tabernetako jokuetako arkade horietako bat, ezta? Hori ere bisitatu behar dugu, hori ere lokal honetan ezinbestekoa da. Bai. Venga, pausos. Gero bateria da guaz, Gero bateria. Buah, zenbat ordu eman ote ditugu horrelako tramankuluetan. Zenbat eta zenbat ordu. Bueno, zuek ere bai horrelako bat hemen edukitzeko, ez da? Bai. Baina ez daukatu piztuta. Hori da, apurtu hau dut, pantalla barrutik, tubo katodiko dena daukate. Bai. Ba hori funditua daukata, ez da ibiltzen, ez? Garai batean bai, baina orain ja ez. Baina, bueno, reliquia moduan hemen dago, ez? Bateo toke dudarik gabe. vintage bat lokalari. Jo, deigarri egintzen, eta han amplifikadoreak txuriak zea, baina eske ez da hemen dagoen gauza txuri bakarra, ez da pentsatu ere. Jo, hemen beste reliquia batzuk ere ikusten ari naiz, hemen dago kartel historiko bat esate baterako, Ertzainak, La Polla Records, Bianan, Uztailaren 16an, gaueko 11 eta 600 pezeta, sarrera. 600 pezeta. Ez dakean alentzat, ba, €3 eta piko. €3 eta piko hori da. €3 eta pizkatxo bat, ez da? Jo, ze gauza. €3,6. Gero hor ikuste dut aguaiko, eta hor daukazuen ontzi hori zer da? Zeno pentsatzen ari garen ontzi horietakoa? Bai. Hori, ba, bueno, Fernandito, ez, La Polla Recordsen bateria izandakoaren errautzen, bere ontzia hori da. Baina, errautsak oraindik barruan daude? Ez. Errautsak bota ziren, ez, Fepelirakin, lagunekin, bere taldekin, eta denen artean, hemen dagoen beste toki batean, ez. Hor bota ziren, eta gero, oroigarri bezala, gu geratu ginen honekin, ez, euritu zitzaigun, baita ere gure iragazle bat, Aguaioren oso laguna zen, Aguaioren oso laguna, eta, bueno, pensa genuen, lokalean baita ere bere puska bat egotea gurekin, izango zela, ez, oroigarri polita eta oso sentitutako gauza bat, ez? Jo, dudari gabe, detalle polita, Fernanditorentzat. Bueno, bere omenez hemen gaur, kaotiko taldearekin baita ere. Hori da. Bueno, ezagutu dugu lokala, baina talde honetan benetan importantea baita ere furgoneta da. Zezuek ekasi hemen baino ordu gehiago furgonetan emate dituzue. Bai. Bidean, kilometroak, orduak eta Toki gainean baino gehiago. Bai, dudari gabe. Dudari gabe furgoneta da gure etxea. Venga, guazen, volante atxatu. Venga. Quiero cambiarme la sangre por trocitos de cristal. Quiero ser el puto imbécil al que tienes que aguantar. Estoy tan aburrido. Guau. Venga, pasa. Etxia bezala. Etxia bezala. Gure makina. Lurron makina. Guau. Ze ona. Zuek adina bidaiatzen duen euskal talderik, ez dakit beste izango den. Ze Espainiar estatuan gora eta bera asteburua joan eta asteburua etorri, hori kaotiko bat. Egia da, izan garela beti talde bat, ez gara kasi ez zer gelditu, ez? Hilabete batzuk agian, baina beti egon gara biran. Denbora sabatikoa hartu, ez dugu. Ez dugu hartu denbora sabatikorik, eta... Grabatzeko eta... Zenba personentzako plaza daukazu hemen, zenba personak abitzen, 9 lagun. Beti 9 lagun joaten zarete. Atzean kaldean, karga. Atzean karga, hori da, bateria, amplifikadoria, gitarrak, eta tramankulu guztiak. Ni hemen esate baterako, aurki hontan, kaotiko taldeko ze partaide naiz. Hor zara Nacho, ez? Managerra. Managerra, claro. Berari ez gustatzen hitz hori esatea managerra, baina... Niri beti gustatu zaita gintzea, Kurrela bat dela estatu berak, ez? Baina, bai. Gero, hemen ere alboan doana, hau... Nire lekua. Mortxena. Mortx beti boterearen ondoan, Bai, beti hor... Gidariaren atzetik, ez lokartzeko... Bazpare. Zu, Xabi? Ni hemen jartzen ez, ni erdian, ez? Nire rollola askotan. Bai, hemen zure lekuan. Edo zutik ere biltzen bai, eta Aguaioak eta Joni esate baterako. Hemen teknikaria, hemen Aguaio, hemen beste laguntzaio Pipa, hemen Joni, Aguaiko aurrean. Hombre, Aguaiko. Horre bai daukala kontrol. Perkal ikusten lehenengo lina de frente. Bidaiak zer egitituzue? Lo egitituzue, ala erne goten zaen? Normalean ez natutak, ez? Garai batean egiten genuena zan jun eta torri berdin zen nora, ez? Sevillaraino juntatorri egun berean, baina zen kriston paliza, ez? Beste garai batzuk. Rock'n'rolla, hori bai dela rock'n'rolla. Rock'n'rolla. Eta hemen pentsatzen dut zuen arteko elkarrizketa intimoak eta personalak eta gauzak ere, batez ere,
hemen aterako dira, ez da? Bai, azkenean hau da, hori etxe bat bezala eta familia bat bezala, ez? Ba, hemen komentatzen dira gauza, laneko gauza, bizitako gauzak, eta bueno, ba... Esan duguna, kontzertua ordu terdikoa da, baina bidaia eta da 10 ordu, 12 ordukoa orduan, behar duzu elkar laguntasun hori. Inoiz tokatu zaizue bidean igual etorri eta esatea guaio batek edo zuetako batek, etorri ze kantu baten riff bat edo erritmo bat, ez dakiz, gelditu, hartu gitarra atera, eta gero harrekin etorri, eta... Horretago, ja, sofistikazio hori egite dugu, ja, paratu batekin ez, abestuak, ja, beha zer riff, eta grabatzen duzu, eta gero, ja, igual lokalean. Ni egon naiz taldeekin lagun moduan jun edo jotzen ere, gitarra batekin hemen, habitakuluan, eta gestona garmatu, eta hori puta bare dago baita. Hanka horrek erritmo eskatzen du, Venga, guazen bomboa soltatzera, soltatzera. Ai, Xabi, beraz hau da, bikotetan esaten den bezala, zu sufritzen zaituen bikotekidea, ez da? Eta ondo sufritua gaina. Zure kolpeak aguantatzen dituen. Bai. Gaur egun batez ere, entseguetarako erabiltzen duzuna. Bai, hori da, azkenean, kaotikorekin erabiltzen dut zuzenerako beste bat, sonor SQ2 bat, nezela endorser moduko bat, ez, platerrekin batera, baina, bueno, hau erabiltzen dut esaitzeko, eta gero jugularrekin ere hau zuzenean. Jugular taldearekin hau erabiltzen zuen? Bai, erabiltzen zuzenean hau, eta gustatzen zait pilo bat, kiston soinua dauka DW honek, ez, zarra da, baina lehen eskusegindako bateriak eta hola, orduan nabaritzen da pilo bat, bere tonua eta bere potentzia, ez? Eta bi bateriak bestela berdin-berdinak dira, afinazio berean dauzkazu, dena berdin dago. Bai, normalean set berdina eraman dut bizi guztian, ez, hasiera batzutan ezik, bi aereo, basea, bomboa, kaja, gero bi crash, txina eta txaston darrai da, ez? Hemen dauzkat platu gehiago, baina, bueno, agian timbal batekin, noiz baita egon naiz baikarri baita, baina, normalean horrela. Gero deigarria da, zuek punk rock talde batzarete, baina hala ere bomboan bi pedal daramazkizu. Bai, beti izan dut jo horrekin, ez? Bizi guztian doble pedalarekin, ohitu naiz, beste talde batzukin egon izenean, hardcore melodiko eta horrako tarle azkarrekin, beti doble pedalarekin egon naiz, eta, bueno, asiritzen, beraiekin, ez diren oso partaide hauek, hortaz, baina, bueno, ja ohitu dira, eta... Puristak zian, ez da? Bai, baina, bueno, divertitzen ez pilo bat horrekin jotzen, ez? Emaiuzu astindutxo bat, mesedez. Bai, badauka egurra. Bueno, zu hemen zaude, ez zu posizioa galdu mesedez, gaur egia esan barra baldin bada, aguaiko falta zaigu, lan arazuen gatik izulako etortzeko aukerarik izan, baina gainontzeko laurok hemen zaudete. Eta behar den bezala despeditzeko, hau ez dadila izan beste gau bat. Hau izan dadila benetako kaotiko gaua. Otra noche, Xabita kaotiko. Eskerrik asko! Zuei!